Programa irakurtzen baldin badezue, lau ildo nagusi daude. Lehenengoa da pixkat hirigintza eta natur inguruni lotutakoa. Hor gure asmoa da pixka batez ere zera itxia, ez? Lehen nazitxako ildotik, irisgarritasun kontuei eta lotuta pixkat herrian kompaktifikazio lan bat, segura asko egin beharra dago, eta bide batez espazio publikoen azkenean Mendaroko trama urbano hori pixka koherentzia eman, azken baten pixka bizitza soziala errestekota, eta bide batez mugikortasun jasangarria da honek inbeste entzuten dian gauza honek pixka oinezkuen eta kotxien eta zer lekula gatza jakpendu hori pixka bintzan. Hori da lehenkoa. Bigarren eta hirugarren adia batez ere bizitza soziokultural eta bizitza sozioekonomiko. Sozio hori bizitan agertzen da, baina bat da pixkat bizitza sozioekonomiko zaten dugunean agertzen du bila da. Mendaron bertan jendiak bertako enplegua, ez da, sektoreka, hasi bazarrezetatik, zer esanik ez, industriatik eta dendetatik, zerbitzuetatik, ez da. Bestia da pixkat bizitza soziokulturalana, lehen esaten aban herrixea pixkat urbanistikoki biltzian zera, asmoa da azken baten, martxa pixkat zera ondaila, aktibidade geixo ondaila, jendia bertan geratzeko zer tendentzia ondixo hori ditxala. Eta bukatzeko azkena da pixkat identidadi lotuta, iruditzen jaku Mendaro asko onditxu dela, asko aldatu dela azkenen gurretan ez dela asko zein du gauza horrek, azkenean herri bat herri izaten segitzeko badako nortasun bat eukibia dut, horri lotuta gauza asko daude batetik izan lehike euskerian gauzak, izan lehizke kiroltaldiak, izan lehizke pixkat inbertitzia diru pixkat, igual hain espektakularrak ez dian, baina historia lantzeko bekak edo tiportako gauzak, edo fondo bat, pixkat gordetzeko gauza zarrak edo bizkotxula Mendaroko pixkat promozionatzeko, mila gauza horre dian lau gauzak. Batetikan, programan oinarritxu biako litzake erantzun horren, kaldera horren erantzuna, ez da? Hori bat da, batetikan programaia interesatzen jatzulako, esaten ditxugun gauza interesatzen jatzulako. Egisa da, eta hori dela gutxi irakurri Euskal Alderdi Jeltzaleak eta bana, eta ez diela diferentzia handixak askotan gauza horretan. Nik usten dut, zentzu horretan bilduk, batez ere bakoitzak urte batzuk inditxualako agintzen, PNV-ek urte asko inditxu Mendaron bat urte pasau ditxuan, doin azkenengo sortzirak bildu egon da. Eta nik ustez gu sinizgarretasun gehiago horako gauzak esaten ditxu gunean. Inguru birua babestiana, nik uste dut zentzu horretan horako edo parte hartzia bultzatzian, edo gola badia punto batzuk komunian dauzkaunak, baina nik uste dut gu sinizgarretasun gehiago dagoela, eta elkarlanerako jendiakin disposizio handixoa, gu ez gatoz gona gure ideak edozein presioetan aurrera eramatea, azken baten, ez dauka horrek zentzu handirik, ez nik idea batzu dauzka, eta jendiak ez pagu nahi, ez nahi xoete zitxia, nahi xoete adostutako neurri batzuk jartzia, eta pixkate hori ere nik uste badagoela. Eta gero gure taldia nik uste nahiko telde ona sortu deula, batetik badago jende berrixak, pixkate ilusio berrixakin, eta pixkat bakizu hemen lanak desgastatzen duta. Eta bestetik badaude gure taldia maitxa ere, lehenengo legislaziotik edo datozenak, eta pixkat kudeak eta eskarmentu dakenak, hori ere oso hona izaten da. Guk nahi dugu asunto hori konpontzia, zela ez, jende guztientzako problema argi bat da, zerbait gertatuko balitze, gertatuko zen pixkat erreixa inkomunikauta, bintzat zati handi baten. Baina, ez dago gure esku ere zerrin behar dan erabakitzia. Ez hor badago kontu bat, hori diputazioena da, zubi hori, diputazioak erabakitzen duen horre handi baten, zerrin behar dan hor, guk gure jendian percepzioa, gure ideak enusatzen dizkiogu, baina azkenean erabakizia ez da hor. Gure esku guk egisa da, idea batzuk badaukau gusten dugu modu sensato edo errez baten eta dirutzetan sartu be, ez eta diru izango da hori edozein kasutan ere, eta guan lekuan bertan zubisa doblatzia izango litzakela, eta igual karril batzuk hospital, industria gune eta baserritarako eta besteak herri bat izatea. Hori da gure idea bat, gero diputazioak erabaki behar da. Eta egisa da diputazio bat dakala esan da,
azterketa bat inbia da bala, Gipuzkoa osoan daukala, infrastrukturak osasundaken ikusteko zera bat, eta hor, azterketa hori indagoan ikusiko da bela, zela dagoan gauzia eta zer neurri hartu bidean. Gu prest gaude urtietan orain arte indagoen bizela segitzeko insistitzen, atenditzeko bihar hori, eta neurri handi baten jendiak esaten da bana pixka bideratzeko. Bai, badet horren berri, ez zuzenia, baina enteratu naiz. Eta hori nik uste dela, Arnok guraso elkartia 2 urtien behin berritzen da. Eta bere lanen artean bestiak beste nik uste bere gain bintzen hartuta daka eskola kirola gestionatzeko. Eta 2 urtien behin aldatzen zabizenean, batez ere gestio asuntuak eta autobusaen ordutegitxak, ez dakiz horretako lanak. Nahiko lio izaten da, eta honek Arno guraso elkarteko jendia bolondre eta bilintzen antzako nahiko lio izango da. Ez daukan, bero horri, pixka beste modu baten horri erantzuteko modua nik usten dut galdetzen zabela. Eta udalak nik usten dut, ados dagoela hori, gainera mendaron esan biharra dago, hori eskola kirolian da, berez gauza hon badan bezala, parte hartzea ondixea dagoela, eta bereziki dakaten entzunda edo, bereziki neskak eta parte hartzea ondixea dagoela, eta horri orduan, herri horre utzi biharrako, eta orduan eusteko modua, herri handixoetan da kirol teknikarixak eta egitzen ditu, eta horrek eruaren da pixkat gestio hori parte, pixkat gestio parte hori, eta mendaron horiek ez egoterakoan, udaletxeak aurreko legislaturatik, zen ikusten da Arnokoi alak kontau jakoela. Asmoa zagoela, frontoian ostekaldian 3. pisuan zagoen ludoteka azpiluetako zeleiko plazara eraman da, ontsa horrak itzen dabiz. Orduan hori libratzen den lokalian eta bazagoan gimnazio edo lako gauza bat itxoko modua, aerobik edo makinak edo lako gauza, gimnazio modu bat. Hori hola dela puntararen da, asmoa zagoen enpresa bat edo kontratatzekoa, pixkat arduratuko nada mendaroko infrastruktura, kirol infrastruktura guzti horre pixkat zaindu baino gehiago martxan jartziaz eta dinamizatziaz. Gaitaldiak gauzak organizau, entolau, jendia, mobitxu, eta ordan, hori hola ingo balitz, bestiak beste enpresarek afiratu beharko balitzeko frontoi osteko gimnazio dana dalako horretaz, gero ospitxalazpiko kirolgune hori, eta bide batez, aukeri egongo zen, igual Arno bere gaindakan lan hori euren gain jartzeko, eta bitza gestio lan horrek eurak arduratzeko. Nik uste mendaron ez dala bihar kirol infrastruktura hundirik, ze gero problema ekonomikoa datoz, ezta? Baina daudenak zaindu, puntualki bezerra berresa bihar baldin badain, eta gero horrek ondo gestionako dituan norbait eukiz, gero nik uste nahiko ondo funtzionalik. Ez da ez udal kompetentzia guk babesten dugu gizon honen daruan burruka, azkenean zentzuzko egitzen jaku, azken baten amenatzen doan problema da, badagoela errepide bat, autopista bat kasontan, trafiko handixo dakana batez ere egunien ziar, baina segurazko gabian ere bai, eta problema desberdina sortzen dituen, eta bereziki bakasuntan kontaminazioa akustikoa zarata ondisa, bere etxi urrian dago. Eta guk, gizon honen ulertu situazioa eta babesa eskaintziaz gain, ulertzen dugu hor, benetan, hartu biako letzakela erabaki bat pixkat integrala, ikusi bestik ez da, juten bagean Endaiara eta autopistaz, eta Endaiatik gora. Ikusten da autopistan zela dagoan, autopista dago bi pareta artean sartuta, adornatuta pixkat ez zuteko gauza zera bat, baina problema hori, kontaminazio akustikoan problema hori zela afrontatzen da, eta guk ikusten dugu, puntualki hola panelak eta ipintzen ibili behar, horreko gauza bat ere, horrela begira planteatzeko dela, baina hori autopistian gestio eta udaletxeko eskumena ez da hori diputazioko kontua dira, ja diru gutza gehiago terretuko zen, guk zer ingo dugu, alde batetik, eskatzen badigu laguntza guk emango diogu, gogera diputaziora, problema hori behin da berri, zubixan kasua bezala, erakustera problema bat dago, eta gainera ez da persona baten problema hori, leko gehiotan dago, zehatu dela, fokalizatu dela, eta gainera esagun nahi da, baina, ados gaude eta laguntzeko prest gaude, lagundu alde gure diputazioa planteatuz.
euskerian normalizazioan alde laniko dugu guk. Ez dakit, jakina da, badagoela jendia, baina hori, azkenengo azterketa soziolinguistikoak eta erakusten da, gainbera badagoela mendaro bezaleko askotan bezala, inguruko herri askotan bezala, garai bateko ernazgune eta gauza horre, ez dizela, makalduz dizela. Eta orduan, datuak atea zituen da nahiko ardura hartzekoa dira. Gaztien artean bereziki. Orduan, gure asmoa izango da horre pixka buelta ematia, ez? Hau da, geuk, euskaraz itxen ala egintzen gera, bai udaletxeko bizitza ala planteatuko dugu, eta kaleko ere bai, ala bizi gera gu. Egisa da, badagoela jendia ez dakixana, eta, ez ditugu, normal, ez dakixan batekin, egin beharko diozu erderaz, beti ere, pixkat, bereziki jende gaztiak inda, lan inda, poliki-poliki euskeran ezagutza maila hori igotzen duteko, ez gara sektarioak horretan. Uholden aurren plana egutzea ez da gauza erraza izaten. Ze uholdeak segun noainokoa dea plan guztiak gainditzen ditut, hori da benetako problema. Bai, hor arazo importante bat. Eta aspaldi txikan, beti txikuk idu. Uholdien aurrean ez dago plan argirik, garbi dago. Plana izaten da, pixat aurre guztia, ura norainoa jau izan den eta pixat hori kontan hartzia. Baina, hor egunean, behin etxe berriak eraikitza eta ulertzen dugu horko garagartzako jendien harturia. Hori bildurra okitzeko da, hola presentatzen danean da ura daukasunean, eta gainera urak indarra okitzen du, eta hori badak eguzelakoa da, ulertzen dugu jende horrek. Onda lorte pare bat bilera batzuk egon zian, hor talde bat, oso talde bat elkartu zan, pixkatu ardura hori bultzatu eta erantzunen bat bilatzeko. Eta hartu zian neurriak, izan zian pixka partzialaz, kasu honetan, eta izan zan, DB Kilimoirako paso hori pixkat eskailera batzuk bidez, deba ondoko pasiraleko hori iztia, ura ez da infiltrau Kilimoi aldera. Bestetik klapeta jarri zian, eta nik genuke izango klapetak efektiboak ez dianik. Klapetak zauken funtzioa zaken, seguramente funtzio hori betetzen da, eta dena da hori gainditxulik gela, eta ez da klapetarik horri utziko dionik. Orduan bestia zen, aplikazio bat Eusko Jaurlaritzatik abisoak egotu dianian, abiso horiek telefonetara bialtzeko jendiari, eta hori ere egisa da, Eusko Jaurlaritzako abiso horren nahiko gauza generalak izaten dela. Bazagoan beste aukera bat, hori ondiokan da, urrengo pautsua, behar izan ezkero itxeko baitxa ere, dala, sensoria jartzia errekan, eta ja modu lokal baten ez Eusko Jaurlaritzak Gasteiztik esaten da balako, baizik eta hemen, mendaron, sensoriak esaten da belako gura badatorrela gora, orduan ja aplikazio baten bidez jendiari abisatzia hori bai informazio zehatzago izan duzan, ez? Baina diera honetako neurriak, abisatzekoak eta kontuz ibiltzekoak, baina hola uholdia etxe bizitzetara ez aliatzeko moduko neurriak hartzia, hori ez da batera erreza. Ikeragarrizko dirutzak azteko biako liake, igual, uren zera ekin da hitz egin dugu, eta ikeragarrizko dirutzak gaztatzia oso efektiboak igual izango ez dian neurrizetan. Eta orduan hori dago dilema, zera dago, gastatu dirutza bat, gero ez balioztaban gauza baten, edo gauza preventibo batzukin, baina horre soluzio errezik ez dauka.